Bueno, ni personalki gustora lo que el dicho naiz. Ibaik ze esango dun, ba, bueno, erronka aurrea atera dugu, eskatutakoa egin dugu orain. Beti nola eskean ibiltzen den, ba, berze eskatzen duen urrengorako, baino gustora gelditu gara. Erronkari ondo eutxi diozue. Eskatu bezala afinazio arazoa zuzendu behar zen, eta kantunetan aldatatik asko sobeto. Betan oso gutxi galduzue afinazioa. Tonu erdia ere ez da llegatu, eta guztiz onargarria akapela abesten denean. Baina nire gustorako lehenengo abestia eleganteago egonda. Politxago, gintu zaizue. Eta nolabait normala izaten da, kontuan izan da, beste kultura batetako kantu bat eskaini duzuela. Eta ez da erraxa, transmisio berdina izatea, kantua nolabait berdin ez denean barneratzen. Bestalde, bakarlariak, klikolo justito, egon zarete, momentu askotan. Desafinazioak inor jolasean, baina bueno, defenditu duzuela, esan dezaket. Orain, galako abestia falta zaigu. Eta aukera baduzue, gala horretan, azken kantu hori abesteko, gogoratu. Telebista saio batetan zaudete. Eta nik performantzak asko atsegin ditut. Egia da kantu honetan zerbait egin duzuela. Zerbait. Baina hori baino gehiago espero dut, galan. Kontuan izan, the show must go on.